Bueno, ariketa hauetan serio jarri behar gea. Begiratzazue, bietan polarizazio ariketak, baina bi transistorekin eta resistentzia bat, konfigurazio ezberdinekin, hori bai, esaten digute bi transistoreak berdinak direla eta bien ezaugarriak hauek direla. Baina ikustazue, ja, begira, beti bezala, suposatu behar dugu, ariketa hauetan moztuta eta gomikoan ez direla egon behar, zeren egoera praktiko gaienetan asetzea behar dira transistoreak, orduan, suposatu behar dugu beti bezala asetuta egon behar direla. Eta ia ziur horrelaxe egon behar direla, kasu honetan bezala. Hala ere, hasi gaitezen. Asetuta suposatuta, transistore bakoitzak bete behar du bere asetasunaren formula garrantzitsuna. Intensitatearen formula izan behar dela, bai, betikoa, ID, jarriko dut, berdin, K, zati bi transistoreen K berdina dira eta ematen digute, bakoitzaren VGS tensio diferentzia, ken VTH, ber bi, horri xera. Orduan egin behar duguna da, hasi gaitezen aplikatzen formula hau, transistore bakoitzari, hasi gaitezen endabizikoarekin. Ia, eta ere bai kontuan izan behar dugu, transistore hauek hemen serien daudela, G muturrak beti daudela zintzilikatuta, ere guztietan, trato guztian transistorenetan zintzilikatuta dagoela, beraz hemen adar bakarra daukagula. Hemendik pasatzen den ID izan behar da honen berdina, eta hemendik pasatzen darena berdina. Guztietan ID izan behar dugu. Orduan, egin behar dudana da ID formula aplikatu lehendabiziko transistorari, eta ID bat beharrean, pues ID jarriko dut, eta kasu honetan izan behar dugu, ze jarriko ditut balioak, bai, jarri itzagun balioa, ja, K, bat koma bost miliamper, zati voltio erdi, zati bi, lehen da biziko transistorean daukagu. Orain VGS, VG, bera, VG, kasu honetan 2,5 voltio, ken VS, kasu honetan V bat, ez ezaguna, orain ez ezagun bezala sartuko dugu, ken VTH 0,9, ber, bi. Lehen da biziko transistorean hau betetzen da. Pasatzen zaien intensitatea dago bere VGS menpe formula honekin. Bi ez ezagun ditugu hemen, ide eta V bat, jarraitu ezagun, ia. Bigarren transistoraren formula, honi ere ide pasatzen zaio. Beraz, bere idek bete behar du bere formula, asetasunaren formula, izan behar da berriz. K, bat koma bos, bider, amar ber minus idu, miliamper zati voltio berbidelako, zati bi, eta bere VGS, ia bere VG hemen 0 voltio, ken VS, ez ezaguna, V2, hemen intensitate behar zen behar dugu, hemen ez da giruze tensioa dagoen, V2 jarriko dugu, ken VTH 0,9 berriz, ez ezaguna, ber bi. Ia, bai dugu bi ekuazio eta ez ezagunak, ID, V bat eta V2. Jarritu ezagun, ekuazio gehiago behar ditugu. Zer behar dugu? Pues omlegea egin behar dugu resistentzia honi. Ia, kasu honetan, zer daukagu? V2, ken ID izan behar da, bere omlegearekin hemen resistentzian, V2, ken minus 2,5, V2, ken minus 2,5, zati erresistentzia horren balioa kilo ohmio bat. Listo. Orain bai, hiru ekuazio eta hiru ez ezagun. ID, V bat eta V2. Ja, pixka bat aztertzen badegu, begiratzazue. Hau sartzen baldin badegu hemen, ID hau sartzen baldin badegu hemen, gelditu behar zaigu ekuazio bat V2-ren arabera bakarrik. Hau V2 gehi 2,5 jartzen baldin badegu hemen zati 10 berriru, dala ID, hemen geratzen zaigu ekuazio bakar bat, ez ezagun bakar batekin. V azpibi. Orduan hemen emaitzak atera zaizkit niri bat minus bat koma laro eta lau voltio, eta beste emaitza izan da bat koma hogeita mazazpi, voltio. Orduan aztertu beharko dugu hemen zein den baliagarria. Ia, bat koma hogeita mazazpi hemen, V2. VG da 0, beraz hau baldin bada altuagoa, VGS negatiboa izango zen, hau baino txikiagoa, eta moztuta egongo zen. Beraz hau ez da baliagarria. V2 hau izan behar da. V2 hau izan behar da. Ados, kalkulatu dugu V2. Orain zer egin dezakegu kalkulatzeko V bat. Orain egin behar duguna da, ide zuzenean kalkulatu, ez ba? Horrela egin dut, bai. Ide kalkulatzen badegu zuzenean balioarekin, ide berdin V2 minus bat koma laro eta lau gehi 2,5 zati 10 berriru, kilomi bat, hau ateratzen da 0,76 miliamper. Listo. Beste ez ezagun bat kalkulatuta. Beraz, orain geratzen zaigun bakarra da,
ekuazio hau. Hemen balioa sartzea, eta hemendik bi balio kuadratikoak ateratzea, v bat izango genuke ez ezagun bakarra, eta kasu honetan emaitzak dira 0,76 voltio eta 2,53 voltio. Berriz aztertu beharko dugu zein den baliagarria. Ia, hemen, transistor honetan, lehendabizikoan V bat, daukagu G0. Ez barkatu, G 2,5. G 2,5. S edo V bat baldin bada hau, VGS izango zen ia 0. Negatibo izango zen, eta moztuta izango zen. Beraz, hau ez da baliagarria. Hau izan behar da, V bat tensioarentzat datu baliagarria. Listo, kalkulatu ditugu. V bat, V2, eta ID zirkuito honetan. Orduan, konfirmatuko dugu orain asetuta dagoela? Bai, konfirmatuko dugu VDS, VGS, ken VTH, baino altuagoa direla bi transistoretan VTH. Ia, lehen da bizikoan adibidez, izan behar dugu M bat, edo Q, bai, M bat. Izan behar dugu, ia, VDS da bost. Bost, ken V bat atera zaigula 0,76. Hau baino altuago da, bere VG da 2,5 voltio, VS 0,66 eta horrendik 0,9 kentzen baldin badizkigu, ikusten da hau altuago dela. Bagabiltza bosti hau kentzen eta honi 2,5 hau gehiago. Ok, ez du gehiago begiratu behar. Ia, bigarren transistoraren kasuan, bere VDS da V bat 0,76 voltio, ken bere VS dela hau minus 1,84 voltio, hau baino altuago da bere VG G0 S minus 1,84 eta horrendik minus 0,9 VTH kendu beharko dizkigu. Eta hau kalkulatzen badugu, ateratzen da 2,5 izan beharko dela altuagoa, 0,84 baino. Beraz, hau ere betetzen da. Biak asetuta daude, konfirmatu dugu, eta zirkuitu honen emaitzak hau ese. Erdian jarri naiz, bueno, gero ikusiko dituzu arbelan, bale? Enez konturatu. Horen txene betuzu ikusi, hortxe dituze. Enez konturatu. Venga, ia. Beste honekin, ia zer gertatzen da transistor honekin. Gero arbelan gogoratzazue, baituzuela deskribapenan arbelanen esteka. Hemen, berdina, bi transistore, bi resistenzia, suposatu ezagun asetuta daudela, eta horrela egon behar dira, spoiler egiten nabil, eta orduen, hemendik begira, hemendik pasatzen den intensitatea, onutzatzen da joan, hau irekita dagoelako, hemendik pasatzen da berdina, hemendik ezin da joan, hemendik berdina, hau da, adar bakarra daukagu, eta guztietatik intensitate berdina ide esan behar dio dela. Beraz, asetuta baldin badago, ide honek bete behar du honen ekuazioa, honena, eta honena. Orduan jarriko ditugu, jarri ditzagun lehendabizi honena. Ide, lehendabiziko transistore horretan, betetzen du K zati bi, hau bera, ekuazio bera izango zen, igual balio jarriko ditut. K 1,5 miliamper zati voltio berbi, zati bi, bere VGS dala, VG, hemen, VG, V2, ken V lau, V2 dela VG, ken V lau dela S, ken VTH, 0,9. Berbi. Ja, ez ezagunak. Bat, bi eta hiru. Ene. Hala, jarraitu ezagun. Idek ere bete behar dut bigarren transistoraren bere formula, astasunaren formula. K. Zati bi, bere VGS, kasu honetan VG, eta V lau eta S, V bost, V lau, ken V bost, ken 0,9 berbi. Haiene, ez ezagunak, bat, bi, hiru eta lau. Lau ez ezagun, beraz, bi resistenzia ditugu, erabili beharko ditugu resistenzia hauek ekuazio berriak ateratzeko. Lehendabiziko resistentzian, ohm legeak esaten du idek betetzen duela, hemendik pasatuta, bost, ken V2, zati resistentzia hori, izan behar da, intensitatea. Eta azkenekoan ere, ide pasatzen zaio, eta honen ohm legea da, V bost, ken 0, V bost, ken 0, zati resistentzia hori, eta hemen izan behar ditugu lau ekuazio, lau ez ezagunekin, orden hemen hasi gaitezke ebazten, baina akatsasko ditzakegu, posible izan behar da.
Beraz, bueno, atera zizkigu gauzak. Eta beste aukera bat, eleganteago hauxe izan behar da. Begiratzazue, ze elegante. Zirkuitu honetan ditugu, bi resistentzia hauek berdinak. Baina, bi transistore hauek ere esaten digute berdinak direla balio hauekin. Berdinak dira. Beraz, intensitate berdina pasatzen zaie bileiri, bien VGS, osea, ID bat, berdina denez besteari, eta asetuta daudenez biak, konfigurazioetan beti daudenez asetuta, bien VGS bat da berdin VGS bi. Bale? Orduan beste ideia bat. Osea, tensio hau eta tensio berdina da. Eta gainera, resistentzia hauek berdinak baldin badira, eta intensitate berdina pasatzen bada, tensio hau eta tensio berdina da. Hau da, zatitzen da bost, bi hauetan, eta hauetan. Orduan, ia, transistoreak berdinak direnez, orain ekuazioak egin behar ditut, VGS arabera. Ia, transistore bakoitzak, eta bietan hause betetzen da. ID da berdin. K, zati bi, bider, bat, koma, bost. Zati bi, bider bere VGS, eta utzi behar dut ez ezagun bezala horrelaxe, gen VTH, ber bi. Bale, eta ID honek ere, hause izan behar du, begira. VGS erori behar da hemen, VGS hemen izan behar dugu bi VGS. Orduan, erresistentzia hauetan, ia honola planteatu dudan, erresistentzia hauetan maila honetan egiten badut, ia maila hori egin behar dut. 5 voltio horiek erortzen dira. 5 voltio horiek erortzen dira. Bi erresistentzia horietan, ID, bider erresistentzia hori, bi aldiz. Osea, hemen eta hemen erizten. Eta gainera, erortzen dira bi VGS. Ere bai. Orduan zer gertatu zaigu hemen? Debarkatu hemen. Begira, horrelaxe planteatuta, izan behar dugu hemen, bi ekuazio bizizagunekin, asko zer erraxago. Hemen adibidez, ID bakantzen badegu, ID, edo omlegea egin dezakegu, edo hemen bakantzen, edo omlegea egin da, ID izan behar da. Erresistentzia behitan erotzen den tensioa dela bost ken bi aldiz VGS, bost ken bi aldiz VGS, izango zara hau bakanduta, zati bi erresistentziai, bi kilo ohmio. Vale? Hemen atera ezakegu hau, edo omlegea pensatuz, orduan hau sartzen baldin badegu hemen, hau berdintzen badegu ontara, bostken bi VGS zati bi kilo ohmio, badukagu ekuazio bat, ez ezagun bakar batekin, VGS. Eta hau, ebazten badegu, hau zen bat ateratzen da, bai, hau ateratzen da, bueno, bai, hemen jarriko ditut. Ateratzen da, minus bat koma hogeita mazazpi voltio, edota bat koma laurogeita lau voltio. Bale, VGS erentzat. Hau ez da posible, VGS negatiba baldin bada, moztuta egongo zen, beraz, hau izan behar da baliagarria. VGS bat koma, hemen erotzen da, bat koma laurogeita lau voltio. Hemen beste horren beste. Eta errezistentzian bat zenbat erortzen dan, pues kalkulatu ezagun, tensio hauek kalkulatzeko, edota ID kalkulatu ezakegu hemendik. Venga bai, ID kalkulatu ez, egin ezagut. ID izango zen, gila, bost, ken, bi, bider, bat, koma, laurogeita lau, berdin, hau, zati, 2000, berdin, 0,066 miliamper. Listo. Horrek esan nahi du, hemen V izan behar dela, hau, bider kilomio bat, 0,66 voltio. Vale. Hemen V izango zen bost, ken 0,66, bost, ken 0,66, lau koma hogeita malau voltio. Eta listo, eta hau, ken VGS bat, koma, hogeita lau, berdin, 2,5, hau da 2,5 voltio. V lau, berdin, 2,5 voltio, begiratzazue. Simetrikoa denez zirkuitu hau, kilome bat, VGS berdinak, hemen daukagu erdia, 2,5 voltio. Hau, kalkulatu dugu denak eta intensitateak. Eta asetuta dagoela, zuen dako uzten dut konfirmatzea. Ados.